Erabaki ote dute mozorroa Tolosarrek? Edo aurten ere beti bezala azken unean arte utzi dituzte prestaketak. Eta ligatu? Ligatzen ote alda inauterietan? Entzun dezagun, ze teknikak erabiltzen dituzten horretarako. Inauteri zale galtzate. Bai, ni bai, oso zara. Ni izan ez, Ez, Tolosako inauteri... Tolosako eta alde utzita gozen, nahi karnala. Parran daikiko aitzeki, beste aitzeki. Bai, noski, bai. Bai, urtero gabiltza hemen, eta fallatu gabe. Bueno, aurtengo inauteritako mozorroa ez dakit pentsatuta daukazuen? Bai, bueno, kosta zaigu, baina azkenen erabaki deu. Eta, bueno, sorpresa. Sorpresa? Sorpresa. Osa, ezin esan. Ez. Bai, mimosa eta berdeu. Pentsatu dugu, erromatarrez, ateatzea gaurten. Egia esateko guen nigan ez dakik usterta zatago gehan. Hor, interneten azken momentun zozer osiko dugu eta aldan joku handina atea, baina aurten zaila. Karrozakin ateratzea ganen frutaz disfrazatu behar dut eta guri tokatzaigu marruiz. Mozorroa azkeneko momentu arte erabakiak utzi edo aurretik prestatzen zuen horietako zate? Aurretik prestatzen duen horietako beha. Baina azkeneko momentu, aurreko aste nahitu ginean bronkaka gure artean abertze erabaki. Ja pentsatuta, hain dela 15 bat egon pentsatu genuen, eta nahiko, aurten aukeratu nahiko azkarrin genuen. Bai, aukeratu bai, ideia hor dago, baina esan den bezala hendik forma eman gabe asuntua, baina hor... Gau pasak ero azken honetan. Kuadriakoa gai, baina beste honetan, momentuen bentsatzean eta fuera. Batzuek? Azkeneko orduko beha, asko. Astega pentsatzen gabonetan, baina gero urtarri aukar arte ez dugu fundamentu ikiten. Inauterik luze dira, asko entzako. Ez dakit zoze kenduko zenuen inauteritatik. Ez, deskantsua ez? Ez dakit kenduko nuke, baina nik inauditatik gustatzen zaitena, izatea beti zezenak. Nez inoiz joten beti aspertzen nahi zordun, nik kentzeko da noixe kenduko nuke, urtero. Ni zezena gutziko nizik, jendea divertiko ez oze behartik eta ze nahi esatea. Nik urrengo astea, rekuperazio asteoi, hor gripea eta olako asuntok izatea eta kendu nuke, rekuperazio asteoi bai. Kendu, ez zekit, kaleko gazten botei eta baino nola kendu berdek, hogitzeo antolauta eta baino, ez zekit mote. Kendu. Zer nahiago itzatezu, arrozatako musika edo txarangak? Egunen zehar, igual txaranga batekin lagunakin eta atatzea ohitu diga, eta gero, segun momentua ez, igual, ja gau giro alde hortan karroza jartzen duen musika, tabernan antzekoa da, orduan. Karrozan are, biak esango nuke. Txarangan da, Bai. Hoi bai kenduko nukela, karrozatako musika. Gu txarangako beha, gu tradizionala beha. Gu txaranga zare, bai. Bueno, depende ze karroza. Dependi ze kanta, bai. Txaranga. Gubiak presan deneko txarangera geha. Hombre, gu azkenen iritsi gaia edade batean, bai karrozetako eta bai txarangetako ondo iruditzen zaizkiguna, ez? Eta horren saiatzeka bitariken aprobetxatzen. Inauteritan jende asko ligatze omen du, ez dakit zuen kasua hori dan, zuek ligatze aldezu inauteritan. Gu ez inauteritan eta ez arun batetan, hasi que... Gu hortan top geha, ez dugu barkatzen bat beha ez. Nik uste bai. Irenek esperientzia gaioka. Bai. Bakoitza ikusiko aldu nahi teo. Ligatzeko preso balima zaude, aukera gehiago dituzu. Hombre, ez geha oso disfraz politiatan zatatzen, orduan ligatzeko ere ezakit. Gu hortan mota zero baitu. Ez zekit, beste parranda bezala, esan hori genik, Bai. Zena esatea, jendea tapa jutela de bai, baina ez zekit. Eta ze teknika da biltzen duzu? Ez da teknika, ez da. Nei gustatzen zait martillo pilon teknika. Eta hori nola da? Hoi da, permada eman da, hola azkenen etxitzeu alako baten. Gu eso irekin izatea Bai, ez dauka berazei jendeak initzeiteko. Inauteritan ikuste teknika hoben alkola izatea, ez? Bai, bi aldetatik. Tarteka funtzionatu izan du bai, tarteka bai. Gutxitan. Orduan aurten berriro martillo pilono? Ni zaiatuko naiz, martillo pilonekin abertzea teatzean. Ez dakit, ez gara oso espertako hortan egia esan. Soltera gaude, asik ez. Karetak funtzionatzeu? Bueno, bainatek galdetu. Niko laie pixkat eta lagartzet, aurpegia pintatzet eta aurrea. Eta horrek balio? Eta funtzionatzeu? Bai. Ostia, hortan akrabatu biak. Ligatzeko teknika. Zein mote. Gukean bakarrik gehiuta hor teknika hitziok. Bari maukeude goatzen. Malo, txekit. Aste azkenen etorri karnala pasata gero eta ikusiko ertzerran. Zango izo gordu. Ez dakit, mozorro azkeneko urte hauetan ligatu zuenen edo, mozorroak entzakon sorpresan bat edo beste hartu zuen, no?
Guk ez, beraiek bestek hartze du, sorpresa. Guk ez. Zaila tokatu, baina atxu izan duit, Atxu izan duit. Nik egia esan sorpresaik ez dut hartu, ez? Nahi bintzat ez. Baina pasatzen dauka, pasatzen dauka. Ez. Hoi ez ditu kontatzen gasuntuak. Eta zu? Nik ez, inoiz ez. Sorpresa egin inoiz ez. Inoiz ez.